Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztiei eta ongi etorri Bigarren Kafera. Hona hemen gaurko albiste sorta. Veneziatik 1609ko maiatzaren 3an, zenbait galera ekialdera abiatu direla jakinarazten da. Hornigaiekin eta soldaduekin. Turkiarren aurkako mugimendua espero da, baina oraindik ez dago baieztapen ofizialik. 1609ko apirilak 12 Pragatik, Gorte Inperiala gerra arazoez eztabaidatzen ari da. Mezulariak bidali dira inperioko hainbat eskualdetara eta laster erantzutea espero da. Zurrumurruen arabera, tropak mugi daitezke egoerak hala eskatzen badu. 1609ko martxoak 20, Paristik. Jakinarazi da erregearen gorteak bilerak egin direla atzerriko mandatariekin. Ez da horien edukia publiko egin, baina uste da oraintsuko aliantzei buruzkoak direla. Hirian lasaitasuna da nagusi eta ohiko jarduerek jarraitzen dute. Gaurko egunez jaio omen zen Johann Carolus, historiako lehen egunkariaren editorea. Relation aller Frommen und Gedenken Historien, berri ospetsu eta oroigarri guztien bilduma, zein zen egunkari horren izena. Alemanez idatzitako egunkaria Estrasburgon argitaratu zen lehen aldiz. Eta nola dakigu lehen egunkaria zela? Tira, bada egunkarien munduko elkarteak hala aitzatesten duelako. 1605 ingurukoak dira lehen aleak, baina kontserbatzen diren zaharrenak 1609garren urtekoak dira. Ale horietatik hartu ditugu irakurri ditugun albiste laburrak. Egia da egunero berresten da argia. Egia da gereziak eskuetan zubiko bidean etxe aldera larre beteak arrats distiraz maldan gora noanean. Egunkari hura jada ez da existitzen, baina oraindik indarrean balego ziur korrikari buruzko albisteren bat agertuko zela. Eta begira, gaurko egunez, martxoaren 14an Andoainen hasitako 18garren korrikari amaiera eman zitzaion Baionan. Eman euskara elkarri leloa izan zuen urte hartan. Eta azken kilometroa Amets Arzallus bertsolariak egin zuen. Ondoren, berak idatzitako mezua irakurri zuen. Urte hartan gainera, euskalduntzen eta alfabetatzen ari diren milaka eta milaka pertsonak omendu nahi izan zituzten. Lanetik irtendakoan euskara ikastera doazen Aitor eta Nerea Bilobak eskolan utzi eta gero euskaltegira doazen Carmen eta Jose euskara ikasten hasi den Jasmin mintzalagun talde batean dagoen Felipe, barnetegira doan Ximun, gau eskolan ari den Elisabete, Osvaldo, Ane. Eta abestia Esne Beltza taldeak egin zuen. Elkarri bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri, bagoaz korrika. Elkar entzuna elkar ulertzera, bagoaz korrika. Euskara eman da elkar bizitzera. Everybody, everybody, so make some noise. Everybody, everybody, so make some noise. Euskara da euskaldunon ezaugarri, guztion lur eta guztion zaru. Horregatik maite dugu izugarri, eta gehiago maita dezakegu. Bagoaz korrika, korrika, ikastera eta erakustera. Bagoaz korrika. Eta gaurko egunez baita ere, baina 1991an, 7garren korrika amaitu zen Baionan baita ere. Martxoaren 15ean Gasteizen abiatu zen, eta milaka kilometro egin zituen korrikak euskara, euskaraz, Euskal Herria lelopean. Omendua Remigio Mendiburu eskultorea izan zen Korrikako lekukoaren sortzailea. Edizio horretako abestiaren egileak aldiz Irigoyen anaiak eta Mikel Erramuspe izan ziren. Hauxe urte hartako mezuaren zatitxo bat. Mendez mende, urratsez urrats, garena egin eta egiten gaituen euskara izan dugu nahia eta ezina, apostu eta larrialdia. Euskal Herriaren 77ak ez du ezagutzen euskaldun egiten gaituen hizkuntza. Hala ere, eta inkestek diotenez, 91,2ak etorkizunean euskara Euskal Herri osora hedatzea nahiko lukeela adierazten du. Eta honek esperantza ate bat zabaltzen digu. Euskararen aldeko bide luzean indar guztia biltzea inoiz baino beharrezkoa dela argi dakusa. Herri honek eta Euskal Herriko biztanleen gehiengo handi batek irmoki azaldu azaldu aspaldian bere nahia. Herriak euskara. Euskarak egiten gaituela euskaldun, euskara bera dela herri honen izaeraren ardatza. Egunez egun, euskaraz egiten dugula Euskal Herria. Horixe da gaurko eta etorkizunerako milaka euskaltzalek urteetan zehar zabaldu duten mezua. Ez talosa handi bide bazterrian, murru bat altxatzen ari, aldamuen gainean. Muxo bat lasterkari pasatu zaio azpian, ez uki aldamu hori uiuindu oldar gaitzean. Parpen bat, parpen bi, korrika zian hori, parpen bat pausatu ta lerrokatu zazpi. Parpen bat, parpen bi, korrika ikusirik, ez duk sekulan eginen holako jauregirik. Biarrez eta Maddi bide bazterrian, tirala musuka hari, banka baten gainean. Pultxo bat lasterkari pasatu zahetxean, deus gutxi zuten ikusi aibaitzen bere lanean. Musu bat, musu bi, korrikazunan hori. Euskal zaletasunaz asko dakiten pertsona batzuk aipatu nahi dizkizuet nik. Gaurko egunez jaio zen Juan Kruz Igerabide Sarasola euskal idazlea, adunan idazle oparoa, literaturaren alor ugari jorratu dituena eta haur eta gazte literaturan lan ugari argitaratu dituena. Sari garrantzitsuak jaso ditu besteak beste, haur eta gazte literaturako Euskadi saria 1989an eta Espainiako kritika saria birritan 84an eta 2003an. Eta nola ez, urrezko kalabaza saria. Xef, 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 bizon parti, entzun zuen radioa. Zaila denez bere lanen artean aukeratzea, ausaz olerki bat hartu dugu. Bakarrik nago zelaian, animali txikiak non nahi. Bakarrik nago zelaian, landare txikiak non nahi. Bakarrik nago zelaian, soinu txikiak non nahi. Ez nago bakarrik zelaian. Pantaila itzali dut, musikak segitzen du, azkazal luze bat murmuinara. Ritaren ahots lodiz piztu zait zena berriz, ez dago Paris posiblerik. Ez gara hain bereziak, kantatzen dut ausardiaz, baino ez naiz ari gu biotaz. Ikusten zaitut. Eta gaur urtebetetza ospatzen ari den beste euskal zale bat, Mikel Morris Pagoeta, jaiotzez, Michel Mogreis, Coloradon jaioa euskal herritar, hiztegigilea, itzultzailea eta irakaslea da. 2021ko azarotik euskaltzain urgazlea da Euskaltzaindian. Munduko hainbat tokitan bizi eta gero, Estatu Batuetan, Angolan eta Finlandian bestalde, Zarautz du bizileku 1984az geroztik. Ingelesaren eta euskararen arteko Morris hiztegien egile delako egin zen ezagun. Eta Euskal Herria Amerikako Estatu Batuen arteko beste konexio bat. Gaurko egunez jaio zen Joseba Zulaika Irureta antropologoa eta euskal idazle eta ikertzailea. Nevada Renoko Unibertsitatean lanean ibili izan da Center for Basque Studies delakoan. Amerikara noa neure borondatez, hemen baino hobeto izateko ustez. Aspertua bainago hemengo izatez,. Adios aita eta ama, ondo bizi. Ba, gu Ameriketara ez goaz, baina Afrikar kontinentera bai. Igone Mariazkurrena gure saioan izango dugu, hari mapan arrastoa jarraitzea lan nekeza da, baina bihar emango duen Lesotori buruzko hitzaldiaren aitzakian elkarrizketatuko dugu. Korrika nondik dabilen ere begiratuko dugu eta bertan dagoen Garazi Castañorekin hitz egingo dugu. Hutsune handi bat dokumentalaz ere ariko gara Alex Areizaga zuzendariarekin eta Aritz Ormazabal argazki zuzendariarekin. Julen Unanue eduki sortzailea etorriko da gurera, baina ez dakigu zertaz hitz egitera. Gaixo egon da, espero dugu osatuta egotea honezkero. Has gaitezen ba. Aizu entzuleok, ba, martxoak 24 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza-Arandia, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1151garrena du. Martxoak 24, goizak 10:20 bat barru eta gu segundu bat barru, ba hemen izango gara zuekin hurrengo bi orduak poliki poliki osatzen. Ongi etorri guztioi bai, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Malko taldearen min mugak, bihar gurekin izango ditugu hemen elkarrizketa akustikoetan eta tira, gaur ari gara hemen elkarbanatzen zuekin euren lan berritik, kantu hau, bueno, bai zuzen ere Min Mugak izeneko diskotik izen bereko abestia. Gorkak idatzi digu, Gorka Santestebanek, egunon, atzo zuenean ibili ginen korrika, ez zenuten ikusi? Ah, zuzenean ibili ginen korrika. Ba ez, Gorka, 24 orduak ikusten ez gabiltza. Julen Barcelona korrika egiten ibili haiz, fin, fin. Fin, fin ez. Bueno, Ez? korrika ibili haiz. Nire maite dut da larunbata tokatu zitzaidan aizkora postua kubritzea ze ederra, zenbat prentsa ikaragarria gora herri kirolak. Ze ona Alex eta Aritz aspaldiko lagunak kaka inzonako sortzaileak, ah, tira, ba, gurean izango ditugu. Dantzan 45ekoa gaur. Julen, katilu hori, horretik begiratu du nik. Ah, eske, begira, ikusi zaitut eta esan dut, ze kristoia Zer du ba, katiluak? Ah, Katilu berezia da. Ja, nire kamiseta ere, gaur kamiseta hori dakart zazpitik. Katilua eta kamiseta. I like coffee and kayaking and maybe three people. Hemen mahaian hiru pertsona zaudete, ez dakit, gehiagorako ez dit ematen. Oh. Zein da zure maite duta, Julen? Bueno, ba, nik maite dut ez bat dakart, testuinguru pixka bat jartze aldera, atzo ikusi nuen zerbait izan zen, Uxue Ostolaza txirrindulariari eta Ane Santesteban, ba, txirrindulari, orain gutxira arte txirrindulari profesional izan direnei ikusi nien beraien sare sozialetan, eta testuingurua jartze aldera, ez dakit entzule badakiten edo ez, baina iragan larunbatean jokatu zen Milano San Remo txirrindularitza lasterketa, eta bertan, ba, Laboral Kutxa taldea parte hartzen ari zen, eta Txipresan bera, jada lasterketako azken kilometroetan, ba, eroriko bat izan zen, bihurgune batetik ateratzerakoan txirrindulari batzuk lurrera erori ziren, eta bihurgune nahiko itxia zen, eta han zetorren, Laboral Kutxa taldeko Deborah Silvestri ziklista italiarra, eta ba, bihurgunetik ateratzerakoan ez zituen lurrean zeuden beste ziklistak ikusi, haien kontra jo zuen, eta nolabait ere aurreraxeago errepideak egiten zuen, 180 graduko bihurgune bat ezkerretara, eta bera zioan inguru horren azpian geratzen zen errepide zati hori. Eta zer da? Eta, ba, lurrean zeuden txirrindulari horien ingurura, horien kontra egiterakoan, hegan atera zen bizikletaren gainetik eta beheko errepide zatira erori zen, oso eroriko itxusia izan zen, ba, kezka eragiten duen horietakoa, ze lurrean geratu zen, dena esaten hasita badakigu Deborah Silvestrik, ba, badituela, 5 saihets hautsita, sorbalda bat ere hautsita duela, baina arriskutik kanpo dago, egonkor dago, erietxean dago, toraks inguruan ere kolpe handi samarra hartu zuen, eta badaezpada ere ospitalean daukate, baina bilakaera ona ari da izaten, eta taldeak adierazi duenez, ba, errekuperazio hori azkartze aldera edo behintzat gauzak ondo egite aldera, oraindik beste egun batzutan, ba, erietxean egongo da. Zer da kontua? Ba, sare sozialetan eroriko horren inguruan, ba, agertu direla. Betiko artaburu jendea agertu dela, denak ere gizonezkoak, dena esaten hasita, eta irakurriko dizkizuet, ba, sare sozialetan eroriko horren argitalpenen inguruan egin diren komentario batzuk, esan bezala denak ere, ba, gizonezkoenak. Txirrindulariak erori dira 80 urteko emakume zaharren modura. Eroriko hori erraz ekidin zitekeen, behar adinako arreta jarrita joan izan balira. Beste batek dio, hau ona da ikuslearentzat, ikuskizun oso aspergarri bati, ba, bizitasuna edo ematen diotelako. Beste batek dio, gehiegi sukaldeko lanetan pentsatzen ari ziren eta horregatik erori dira. Hauek dira adibide batzuk, ez? Agertu diren komentario batzuk. Urteetan ikusi dudan gauzarik divertigarriena eta guztia daukate ondoren, ba, emotikon hori, ba, parrez agertzen den emotikon hori edo horrelako ikurrak eta hori, ba, salatu nahiko nuke hori, ez? Oraindik ere horrelakoak jasan behar direla, aguantatu behar direla, ikusi behar direla, eta horixe da nire maite duteza. Entzuleo goizeko 10:27 gainontzeko maite dutak edo maite dut ezak, geroxeago kontatuko dizkizuegu. Gaur, ba, korrikak eta gure gonbidatuen kuadraturak halaxe behartzen gaituelako. Baina gure gaurko lehen gonbidatua segituan aurkeztu behar dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zeri dio beldurra, suak irabazita, ez da etsai elurra, berotuko baititu, gure eskuta haurrak. Biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak, eguna eta gau. Biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak, eguna eta gau. Katilua beterik. Entzuleok, goizeko 10:30 esan dizuegu gaur bidaiariekin behar geniola, korrika Euskal Herriko kaleetatik eta errepideetatik eta bideetatik barrenak, atzo gauez ere ibili gara hemen korrika, eta minutu gutxi batzuk barru gure lankide Garazi Castañorekin bat egiteko aukera izango dugu. Baina guk hurrengo bidaia urrunxeago egingo dugu, Euskal errepideetatik urrun Lesotora hain zuzen ere. Bihar Antxon Bandres bidaiarien txokoan izango du hitzaldia Igone Mariazkurrena, antropologo, bidaiari, abenturazale, eta tira, hainbat eta hainbat latitudeetan deskubritu, ikasi eta egon zale den horrek. Eta telefonoaren bestaldean dugu Igone Mariazkurrena, egun on eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egun on, eskerrik asko. Tira, aipatu dugu Lesoto eta entzuleari akaso zuri, iragan garaietan, ez hain urruneko garaietan bezain, ez ezagun gerta dakioken lurretara jotzeaz ari gara, zer horrek kontatu duzu, herrialde honen inguruan inoiz, bazela ez, nolabait mapan kokatu beharreko leku horietako bat, eta ez ezagun bezain magiko gertatu zitzaizula. Bai, horretxek erakarri ninduen. Lagun batek bidali zidan beinola argazki bat handik, bera bidaia gidaria da, eta agentziak bidali zuen hara pentsa herrialdea rastreatzera eta ikustera ea ze aukera eskaintzen ahal zituen, ez, turistari begira. Eta esandako argazki bat bidali zidan herrialdearen izena, eta ez nuen jakin mapan kokatzen, edo ez nuen jakin, ez, Lesotori buruz ezer, eta pentsatu nuen, jo, nahi dut ezagutu. Eta holaxe joan nintzen, ez, pentsa, gero dokumentatzen saiatu nintzen arren eta ez nuen informazio gehiegi ere aurkitu, orduan, bueno, nahiko genuinoa izan zen bidaia eta autentikoa izan zen zentzu horretan ere bidaia bai. Bueno, Afrika ondo hegoaldera jo behar Lesoto topatzeko Igone, nik neuke, bueno, maparen laguntzaz behintzat, kokatu dut entrevista hau egin aurretik, zu bertara joan zinen, akaso, mapan kokatzea izan zen erronka bat, baina han barruan aritzea ere bai, eta uste dut hautua ere egin zenuela, ez errepide edo bide, bueno, tradizional edo sendoenak pixka bat baztertu eta agian bestela ezagutuko ez zenituzkeen tokitara heltzeko edo ez. Bai, batez ere basoto jendea ezagutu nahi nuelako. Basotoarrak dira hango herritarrak eta gehien gehienak mendian bizi dira, zuk zenion bezala, errepidetatik urrun. Esango du bide batez, errepide asfaltatuak ez direla asko ere, Lesoton, baina, bueno, batzuk badira, txinatarrak ari dira gainera nola ez, han eraikitzen, baina esandakoa, ni batez ere mendibidetatik ibili nintzen, abeltzainak, nekazariak direnez gero, basoto jende batez ere mendigunetan dabilelako. Eta zer esango dizut, penuria handi xamarrak pasan nituen? Jo, bizikleta aktibidade bezala, txirrinda edo kirol aktibidade bezala ez zen izan orain arte eduki dudan gozagarriena, askotan hori, pedalei eman ordez, txirrindatik jaitsi eta bultza egin behar izan nuelako, ez? Baina hori alde batera utzita, beste zentzu askotan, asko eman zidan bidaia izan zen, zaplastekoak ere egunero, gogoetak, buru hausteak, eta batez ere jende oso ona eta xamurra, goxoa, zaintzaile onak topatu nituen, eta oso barruraino iritsi zitzaidan, esperientzia izan zen, eta oso barruan daukat oraindik. Igone, inoiz aitortu duzu ziurrenik turismo erakargarri. zehatz azpimarragarri eta hola bereziki salgarririk gabeko lurraldea izateak egiten duela hain berezi, baina pentsatzen dut behin bertan murgilduta akaso mugarritxo horiek edo zerrendatu daitezkeen erakargarri horietatik haratagoko, bueno, ba, interesa pizten duen herrialdea dela. Bai, Lesotok ez dauka, ez dakit nola esan, ez dauka ba, postal irudirik edo kenduta urjauzi bat, ba, Lentxunian izeneko urjauzia, hori bai da benetan postal irudia, gainerakoan ez dauka esate baterako Afrikako beste herrialde batzuek eskaintzen ahal dutena, ez? Ba, ez dakit, kosta handiak, mamifero handiak, ba, horrelakorik ez dago Lesoton. Badu berezitasun bat, munduko herrialderik garaiena da bere azalera osoan. 80%, azaleraren 80%, 1400 metrotik gora dago. Eta ia betez 2000 metrotik gora ibili nintzen. Baina hala ere, mendi tontorrik altuena ez da iristen 4000 metrora. Orduan horrek ere mendizaleak ez ditu bereziki erakartzen. Esan nahi dut ez dauka harri bitxirik, ezer bereziki salgarririk, baina hain justu horrek mantendu du, ez, isolatuta eta mantendu du hain autentiko. Orduan, niretzat, aurkitu nuen gauzarik onena edo nik gehien asetu ninduena hain justu hori izan zen, ez? Aurkitzeak kultura bat bere horretan mantendu dena, ez dakit, mendeetan, ez? Eta jende oso autentikoa esan bezala, kutsatu gabea, ez nuke gehiegi romantizatu nahi ere, baina pobretuta bizi dira oso, hori ere esango dut, baina kasu honetan behintzat, Lesoton behintzat, ez nuen sumatu pobretzeak, ez dakit, eragin duenik, komunitate barruko, ez dakit, talkarik edo borrokarik, ez? Justu kontrakoa, oso batuta, oso modu solidarioan, bizi den jendea da, eta hori bera transmititu zidaten neri ere. Aizu Igone, segituan agurtuko zaitugu, baina tira, aipatu dugu, aitzakia ere topatu dugula, bihar Tolosan bertan, Antxon Bandrés bidaiarien txokoan ariko zarela Lesotoren inguruko hitzaldi horretan. Bueno, bertan hainbat bidaiari, etxe honetan ere, ba, kolaboratzaile izaten ditugun Josu Iztueta tarteko eta, ba, ariko dira, hainbat bidaizale. Horrelako hitzaldiak izaten dira jendeari nolabait zure esperientziak deskubritzeko espazio bat, baina era berean, bueno, ba, horrelako bidaiak, miresten eta nolabait asko maite dituztenekin ere elkarbanatzeko lekuak, uste dut bietatik ere izaten dutela, ezta? Bihar Tolosan, belarri oso sensibliak, elkartuko dira, hori niretzat, ba, hizlari bezala bada erronka bat, baina gustura ibiliko naiz ziur, eta gainera, Lesotoren kasuan, gehiago dut kontatzeko, bidaiak niri emandakoaz baino gehiago, hausnartu nahiko nuke eta nire gogoeta konpartitu, jende horrekin esan bezala, ikus-entzuleekin, guk gure bidaiekin eragiten dugun inpaktuaz. Uste dut gutxitan hitz egiten dugula horri buruz eta gai oso oso garrantzitsua da, ba, bereziki horrelakoetara mugitzen garenean, ez? Ba, kolonia izan diren herrialdetara, oso pobretuta bizi diren herrialdeetara eta bar, handik pasatzen garenean edo herrixka batean 24 ordu pasatzen ditugunean, ba, zer gertatzen den, ez? Eta nolako harremanak sortzen diren, eta zergatik ote diren hain eskuzabalak gurekin, eta bar, hor, bueno, Lesotok eman zidan zer pentsatu handia eta irrikaz nago, ba, jende honekin ere konpartitzeko. Igone, ba nik hemen aitortu behar dizut, etxeko lanak bi bider egin ditudala gaizki, ze kazetari bezala ez dakit biharko hitzaldiaren ordua, baina bidaiarien txokoko kide bezala ere ez dakit biharko hitzaldiaren ordua zein den, eta lagunduko didazu mesedez. Bai, noski 7:00. <laughs> Arratsaldeko 7:00, beraz, Igone Mariazkurrena hantxe izango dugu Lesotoko bidaia horren inguruan. Tolosako Antxon Bandrés bidaiarien txokoan eta entzuleok Euskal Herri zabaletik ezagutzen ez baduzue, ba, bada bidaiaren ateneo txiki bat, bada bidaiaren eta bidaiazaleen, ba, bilgune eder bat eta guztientzat gonbidapena, ba, hortxe luzatuta. Igone, bihar ikusiko dugu elkar, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bihar arte. Jo. Aio. Goizeko 10:38 entzuleok, ba guk gure bidaia partikular hau jarraituko dugu, segituan egingo dugu korrikarekin bat, gure lankide Garazi Castañorekin, baina maite dut eta kontatzeko genituen, Goiuri, batzuk behintzat, eta kontatzeko gure entzulei, bigarren kafean, horrela tarteka bada ere, ahots berri bat ere izango dugula gurekin. Egia da, egia da. Baina ez zure kulpaz. Zutaz oroitzen naiz. Tira, Noa Gaztañaga, egun on eta ongi etorri gurera. Egun on. Zer moduz zaude? Ondo, ondo. Ondo? Bai, nerviosa pixka baina. Urduri xamar? Bai. Bueno, Bai, urduri. Noa Gaztañagak bere praktika ibilbidea ere abiatuko du gaur gurekin. Tarteka hemen mikrofono aurrean ere entzungo duzue, bestelako lanetan ere ibiliko da, baina gaur maite duten tarte honetan, nolabait, bueno, bere irrati estreinaldia nahi genuen bigarren kafean, hala ere, pixkat erritmo hartzen jarrai dezan, Goiuri maite dut guk lehenago elkar banatuko dugu. Bai, esan behar nuen behintzat kontatu diogula zer den maite dut bat, gonbidatu asko hori lehenengo orduan etortzen badira, bapatean hor harrapatzen ditugu, bueno, zer da zure maite duta, eta begiratzen gaituzte esanez, bueno, ez dakit oso ondo zer den kontu hau. Bai, egia da. Hori bere alde. Nik kontatuko dizuet nere maite duta beraz. Bai, mesedez. Ba, begira, tontakeria bada, eta ziurrenik gehienek ezagutuko dute, baina egia da nere lagun batzuk asteburu hontan deskubritu dutela, eta orduan pentsatu dut, irratian ere kontatu nahi dudala. Ezagutzen dituzue Tricount, Split edo Splitwise bezalako aplikazioak? Bai, guk ere bai, uste, bia, Goiuri, txoin, ze egokia momentu hau egiteko. Julenek asteburu hontan deskubritu duela esango nuke. Ba, begira, nere kuadrillako batek ere asteburu hontan deskubritu du eta esan nuen, bueno, ba, agian entzule batzuk ez dute ezagutzen eta kontatuko diet. Ze nere maite duta horrelako aplikazioak dira. Ez dut baten aldeko aldarria edo publizitaterik egingo, denak antzekoak dira. Kontua da, badirela, ba, zuk mugikorrean edukitzeko aplikazio batzuk, eta aplikazio horretan joaten zara sartzen, bereziki taldeko bidai batean edo taldeko plan batean, ba, gastuak, ez? Ba, agian gosaltzera joan gara eta Iñigok ordaindu du gosaria. Eta orduan momentuan bertan egin beharrean kontuak eta hau zenbat zor dizut eta dena delakoa, ba, aplikazioan jartzen du Iñigok. Gosaria 30 euro. Eta gero joaten gara hartzen dugu tranbia eta nik ordaintzen dut. Eta orduan jartzen duzu, ba, Goiuri 7 euro. Denen artean. Eta gero Julenek ordaintzen du bazkaria eta 100 euro. Eta Julen 100 euro eta denen artean. Eta orduan bidaia bukatzen denean aplikazioak berak egiten duzu kalkuloa. Esanez, zeinek zor dion zenbat zeini. Eta gainera egiten du, murrizten ditu transakzioak. Hau da, nik zor badiot dirua, Iñigo, 100 euro Iñigori, baina Iñigok zor dizkio ez dakit zenbat Juleni, aplikazioak berak moldatzen du, ba, nik Iñigori ordaindu beharrean eta gero Iñigok zuri, ba, zuzenean nik Juleni ordaintzen diot. Bai, mugimendu batekin eta listo, bai, likidatzeko aukera. Hori da, mugimenduak murrizten ditu. Eta egia esan oso erosoa da. Bidaian bertan horrela ahaztu egiten zara baita, ez? Dirua mugitzea alde batetik bestera edo kutxazainetan dirua ateratzeaz, edo dana dalakoa. Ze hor geratzen da eta bidaia amaitzen denean, hor dauzkazu gastu guztiak, errepasatu daitezke, begiratu daitezke, eta nik ekarri nahi nuen hona, ze egia da erraztu duela asko lagun arteko bidaietan, ba, diruaren kontu hori. Eta horra kezka gutxitu eta ez, orain nik egingo du, ze lehengoa zuk egin duzu bai, baino oraingoa askoz garestiagoa da lehengoa baino, baina ba, hori guztia desagertu egiten da. Eta normalean ez ditut horrelako gauza praktikoak elkarbanatzen zuekin, baino gaur horixe ekarri nahi nuen. Eta Julen, gustatu zaizu? Bai. Orain ez dakit dana kontuak egin ditugun edo, ez? Itxita Ez dauden erabat edo, ez? Oraintxe esango dizuet, oraintxe esango Sartu dizuet. beharreko guztiak sartuta al dauzkazue. Ene. Bai, esango nuke, ez? Nik bai, sartu nituen. Ane. A ber, hemen dio. Beti izaten da azken momentuan, ba, ez dakit kotxearen gasolina, o peajeak, edo holako gauzak. Ah, Julen, labur bilduz, zuri eta bioi dirua zor digute. Oso Harritzekoa. ondo. Hori xeri naiz ikusten oraintxe. Ahaztutan egoen, nik trikaunteen historia honekin. Badakizu zer, ez du nahi nik hemen, hola, Adina erortzerik nahi, eh? Nik ere trikaunt hau erabiltzen dut eta oso erraminta baliagarria iruditzen zait. Baina konturatu naiz, nik tarteka bidaiatzen dudala gu baino dexente helduagoak diren bi pertsonekin. Dagoeneko jubilatuta dauden bi pertsonekin. Eta bidaia hasi orduko, hantxe 50 euroko billete atera, botea jarriko jau. Pim, pam, pum. Eta botea murrizten ari den bezalaxe, beste billete atea eta pim, pam, pum. Eta, igual, afaltzeko eta, 100 eurokoa jarri beharkoa eta hola ibiltzen dira hauek. Eta sobrak ere egiten du trikaunt funtzioa. Jarri eta kendu eta jarri eta kendu. Egia da, gastu guztiak erabat, nolabait parean, nolabait kudeatzen direla. Alegia, dena denen artean ordaintzen dela. Eta batek gehiago konsumitu badu hemen edo han, trikauntek aukera ematen dizu. Hau konsumitu dut, baina norbaitek ez badu hemendik konsumitu, bera hemendik kanpo utziko dugu, eta bar. Bueno, bada erraminta baliagarri bat, ez dut ukatuko, baina tira, old school ere diru guztia sobretxo baten o karteratxo batean jarri, botea jarri eta bidaia guztia horrela egitea aukera bat, ezta? Aukera dira guztiak, eta batek bakarrik, ordain dezala eta besteak, potro jorran ibiltzea ere, aukera da. Besteen kontura ibiltzea. Hoxe ba. Aukerarik onena dudarik gabe besteen kontura ibiltzea. Hoxe ba, hortarako, dirua duen jendea behar. Oh, beste aukera bat. Ondo dabil, mundu horrela, teknologiaren garapenari esker. Tira, nere maite duta, ez nuen pentsatuta, ze gauza asko nituen hor eskuartean, bueltaka, baina atzo Tolosatik barrena korrika egitea oso polita izan zen, eta korrikaren festa hori, nolabait uztartzea txaranga giroarekin eta Tolosako nortasunarekin hain lotuta dagoen, horrekin, ez? Hainbat txaranga elkartu ziren alde zaharretik, batera, eta egia esan zoragarria izan zen, txipi txapa, txipi txapa korrika kantatzen joatetik, bat batean la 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 inonteritako doinuetan joatea, eta berriz ere, Tolosan ere euskararen alde, eta pixkat kantu, aniztasun horretan murgiltzea, eta egia esan, pixkat txitxipoio jarri zidan atzo Tolosako Korreo kalea zeharkatzeak, gero onartu beharra daukat Anoetako bidean ja errepidean furgonetak pixkat estutu zuela, eta hor bat-batean, bakandu egin zen. Baten batek egin beharko zuen korrika gaur gauean, zuek atzo txarangekin galdutako denbora berreskuratzeko. Zalantzarik gabe, Julen, horixe da kontua. Baina bai, atzo gauean segituan konturatu ziren, denbora berreskuratzen, hasi beharra zegoela. Aizue, Noaren, maite duta falta zaigu, baina oraindik ere Noa, ondo pentsatuta daukazu? Bai, bueno, bai, bai. Bai, segituan, egingo dugu tartea horretarako, baina bagoaz, zuzen zuzenean aipatzen ari naizen korrika hortaraino, Garazi Castaño lankidea, ondo bidean, hortxe dugulako. Garazi Castaño, egunon? Ez dakit entzuten dugun Garazi, segituan saiatuko gara bat egiten. Erantzunak izatea ere komeni. Birika beteke ez daitezela ohartu sentitzen ez ditudan bi esku hauek ere. Ez dakizkidala non sartu. Garbitu begi horiek ez daitezela ohartu haurtzaro labur hartaz oraindik ez zarela sendatu, oraindik ez. Tira, Garazi Castañorekin bat egiten dugun bitartean, Noa Gaztañaga zure maite duta entzuteko unea dugu. Zein da zure maite duta? Jaitsi mikrofono hori pixka bat ahoruntz ikusten dut hor altu xamar dagoela. A ber, nik ez dizkiot buelta asko eman egia esan. Bidaiataz hitz egiten ari gehala eta hola, eta trikauntakin gogoatu naiz. Bueno, nik oraintxe bertan, in berri deten, Erasmusa, oi da nik esango nun maite duta. Ni Santiago egon naiz, eta egia da azken urtetan bastante modan jarri dela, bueno, Erasmusa, eta, jende pilo bat ezagutze, eta justo oraintxe bertan baita auki eta aukera lagun batei bisitan juteko, bea baita Erasmusen dagoela, eta iruditzen zait, kriston aukera dela, eta hoi. Beraz, zure esperientzia hori atzerrian, Santiago aipatzen duzunean, Txileko Santiago aipatzen Hoi duzu. da, bai, Txile. Julen da biok duela gutxi Galiziako Santiagoan izan ginen, ez dauke halako xarma. <laughs> Bueno. Zu bai. Ah, zu ez? Bueno. Gu Ez zenuen aukerarik izan, gertu. Berandu joan ginen. Gertu. Guk ez genituen opor egunak izan. Ah, nik Santiago mariskadatxoa jan nuen, Julen. Oso ondo, ondo. Dena kontatzen hasita. Aizue, uste dut orain bai Garazi Castaño lankideak entzuten gaituela, Garazi, egunon. Lura. Badirudi arazoak ditugula Garazi Castaño behar bezala entzuteko, saiatuko gara minutu gutxi barru berriz ere harekin bat egiten, eta korrika nonbait behar bezala kokatzen entzuleok, aipatu dugu, ulertu dugu, Nafarroa aldean dabiltzara, Irurita inguruan, gauean, zero azpiko temperaturetan ere ibili direla, eta eguzkia atera dela eta eskertzen ari direla, goxatzen ari direla, Julen zu ari zara ikusten ere seinalea zuzenean. Iruritatik Artzainerako bidean doazela jartzen du, eta kuriosoa da, badoaz, Urruñeta badoa, asfaltatu gabeko bide batetik, eta rola dardarizoa egiten du bide horretan, eta pixka bat, ikusten ari garenontzako irudia mugitzen ari zaigu, baina hori ere bada korrika, lehen ere ikusi ditugu Sunbila inguruan eta asfaltatu gabeko errepidetan, eta hortxe, eguraldi dotorearekin, eta hortxe gazte kuadrilla bat lekukoa eskuan duela, eta bide estu batetik, justu horrela pankartaren zabalera ematen duen, bide batetik, eta kuadrilla esango nuke majoa ikusten dela, atzean, bigarren furgoneta ez da ikusten, eta atzean, jende ilara luzea ikusten da, beraz, indartsu, orain ere korrika. Gaztetasunaren indarra, eh? Temperaturarena berria da, ez da, aurreko ediziotan ez ziguten jartzen. Aurrekoan ez? Ez? Ez, ez dakit, Agian bai, agian bai. Agian aurreko urtetan nik ez diot jaramonik egin eta aurten agian kezkatuago nabil eguraldiarekin, baina, ez nuen gogoan, eta asko gustatzen zait, korrikako, furgonetatik, egiten duten zuzeneko emisio honetan jartzen duela unean, une oro ze temperatura egiten duen, ez? Eta orain ikusi dezakegu 12 gradutara daudela, eta, gustatzen zait ikustea nola temperatura gora eta behera egiten duten, eta, nola aldatzen joaten den. Arraunaren hegaldia lumadi berria. Irrintzi zahar bat aho gaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat garto batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Korrika! Arraunaren hegaldia lumadi berriaz. Korrika! Irrintzi zahar bat aho gaztetan. Badakizue nora joango nintzakeen gustora? Sarara. Ordu biek, eguerdiko ordu biak Riki, riki. 10 gutxi aldera iritsiko dara Sarara, Lapurdira, korrika, eta gustora egongo nitzake han, ze herri ederra izateaz gain, pentsatzen dut giro polita egon daitekela bai, Saran, edo baita gero arratsaldeko 6etan Uztaritzen ere. Nere lagun batzuk badoaz Tolosatik, erabaki dute hango kilometroa egingo dutela, eta gaur han, arratsaldeko 6etan Uztaritzera, joango dira, eta izu, plan polita iruditzen zait, eh? Ez dakit zuei. Eguraldi dotorearekin dabiltza gainera, aukera ederra da, ze uste dut ez dakit bat ere, baina asteburu alderako edo, hotza eta Exkaxago. euri giroa eta badatorrela, eta orain ikusten dugu, hori ere polita, lekukoa zeramaten gazte kuadrilla, ba, atzekoei begira, aldapa gora joan dira, eta pankarta atzera geratu zaie, eta uste dut furgonetatik edo esan dietela, itxaron, ze bestela denak atzean utziko ditugu, eta hori ere ez zaigu komeni. <laughs> Grabaketak direla eta ez direla guk arratsaldean nahiko horrela lanpetuta daukagu, baina uste duzue Baionara arratsaldeko 8:15 edo iristeko moduan egongo garela? Bai, noski. Ze Baionan ere korrika iristen denean parranda polita egoten da, eh? Noski, non ez da egoten? Bai, ez dakit leku askotan, baina <laughs> Bai, bai. Ba, gaur arratsaldeko 8 aldera Baionara gerturatuko nintzake gustora. 8:28 da ofizialki eman dioten ordua, baina badakizue pixkat gorabeheratsua, izaten dela, eta lehen aplikazioetaz aritu garela, badakizue aplikazioa ere baduela korrikak, Bai. eta aplikazioan jarrai dezakezuela zuzenean nondik dabilen. Atzo barre asko egin genituen gure lagun taldean, ze ari ginen begira, aplikazioan eta zuzenekoan, eta nondik ote zebilen, eta Lizartzan. Lizartzatik zetorren Tolosaruntz, eta orduan, begiratzen, ea nondik dabiltzan jakiteko etxetik noiz atera. Eta <laughs> esan zen lagun batek, beti egon al dira hainbeste kilometro Lizartzatik Tolosara. Gaiztoak zarete gero. Aizue, Garazi Castaño prest dugu, eta tira, ba, Garazi, konta iguzu hor erdizka entzun zaitugun horretan, aipatu dugu, ba, Irurita inguruan ote zineten, ezta? Kaixo, bigarren kafeako lagunak, bueno, ba, Baztanen konexioak lanak ematen ditu, baina hementxe Iruritan bai, entzun dut Julen aurreratzen, ongi zoazte, Irurita zeharkatzen ari gara. Kontatzen ari nintzen guk Lekunberrin egin dugula gaur lo, kanpinean, eta goizeko 6:00 martxan jarri garenean, ba, termometroa 3 gradu batean zegoen, Belatetik egin dugu gora, Belateko tunelak eta N121 moztuta harrapatu dugulako, beraz, korrikara iristea oraindik ere zailagoa egin zaigu, baina lortu egin dugu, iritsi gara garaiz, eta bide horretan ere tenperaturak zero azpitik izan dira une osoan zehar, baina orain eguzkia atera da eta giro ederra ari du, gainera, bueno, ba, Baztango laugarren herrian gabiltza honezkero, Oronozetik sartu gara eta, bueno, nabari da eskola mordo-mordoa dago hemen, haur eta ikasle mordoa, irakasleak ikusi ditugu adibidez, Donezteben trukoa ikasita daudela irakasle batzuk, soka bat ekarri dute eta lekukoaren atzean soka luzatu dute, ba, nolabait ikasleak eta haurrak atzetik txintxo-txintxo joan daitezen. Bueno, giro paregabea Baztanen, Zugarramurdin egingo dugu guk atsedena bazkaltzeko, Asensio, eta emango dizuegu honen berri, beharrezkoa bada, seinale hobea dugunean. Eskerrik asko. Bai, bazkariaren berri emaiguzu, desde luego hori ere garrantzitsua izaten da eta korrikan, bazkaltzeko geldialdiak. Ba horixe bai, ba Garazi Castaño mesedez emaiguzu bazkariaren berri eta estaldura orekatzen den heinean berriro bat egingo dugu zurekin eta lasaiago kontatuko diguzu nolakoak izaten ari diren, ba gaurko eguneko gorabehera guztiak, baina egia da eguzkia eskertu egiten dela beti eta uste dut gaur ere eskertu egiten duela, nola ez, ba korrikan lanean diharduen jende talde zoragarri horrek guztiak. Bueno, ba, bestia bukatu zaigu. Goizeko 11:04 segituan bat egingo dugu azken ordukoarekin, baina nik beste zalantza bat jarri nahi nuen mahai gainean, eta noa zuk ere hemen parte hartzen nahi nuke. Atzo nire ingurukoen artean sortu zen halako eztabaida, ea zein zen gure korrikako abestirik gustukoena. Eta hau, hemen borroka dago, eh? Korrikako abestien artean? Bai. Nik erantzun argi daukat. Hau ez da? Euskal Herria korrika. Tira, ba, Garazi Castañok helarazi digun eduki hau, eh? Korrika lehen aldiz barkatu Gartzaindainen. Korrika, lehenbiziko aldiz hortxe balkonetan eta apaingarriek, lekuko aldaketa, gartzainek, lehenbiziko aldiz, ongi etorri korrikaren familiara gartzain, aupa gartzain, lehenbiziko aldiz hemendik, frontonetik beretik, txipi txapa, txipi txapa! Txipi txapa, txipi txapa! Gartzainen ere! Gartzainen ere! Aupa gartzain! Gozatu zuen kilometroak gartzain! Denbora ederra, gartzaingo euskaldunen lekukoekin, zer gehiago? Bueno, ba, hauxe iritsi berri zaiguna. Goiuri, nik saiakeran jarraituko dut, hau ote da? Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri igaroko gara. Zein da, ba, Goiuri? Bi erantzun ditut. Ados? Bat, benetako erantzuna, eta bestea erantzun polita. Ara. Bai, zein nahi duzue? Polita. Biak. Bai, biak. Lehenengo polita esango dut, eta gero egitezkoa. Nere Korrikako abesti gustukoena, Iñigo, aurtengo edo edizio bakoitzean, edizio hortako Korrikako abestia Oso da. ondo, hori da erantzun zuzena. Horrek esan nahi duelako, ba, Korrika iritsi dela, badatorrela, abesti berri bat badaukagula. Orduan, ba, aurten nere Korrikako abesti gustukoena, ba, unean unekoa eta aurtengoa, ba, Zetakek egindakoa. Eta 2 urte Punkeraren fandango berri bat bezala. Horixe, Hortxe, oso eta 2 urte barru, ba ez dakit nork egingo duen, baino hura izango da gustukoena, eta 4 urte barru bestea. Vale, kontzeptua ulertuta Goiuri. Bai, Oso ondo. Honek merezi du, mesedez, txalo bat. Orain egiazko nahi dugu. Orain egia. 9. Korrikako abestia, Bizi ganoraz. Hori da nere gustukoena. Benetan, nerea ere bai. La, si, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. Nik uste dut izan zela akordioarekin ikasi nuen 5. edo 6. abestia. Hemen Maixa Deixiar, Alex Ardui, Kepa Junkera, hainbat jende bildu zen, baina, wow, ze kantu ederra. Bizi ganoraz, 1995eko kantua. Bai. Ba, esango nuke urte hartan <laughs> ikasi nuela nik soinuarekin jotzen. Ba, esan behar dizut, nik ezagutu nuela, ze ni txikitan zaintzen ninduen Tolosako emakume batek, emakume horrek hainbat seme alaba ditu, horien artean ezagutuko duzu Iñigo, Irma Carrera, trikitilaria. Bai. Eta Irma Carrerak etxean trikitixa jotzen zuenean, abesti hau zen jotzen, askotan jotzen zuen horietako bat, ba, ari zenean, ba, entsaiatzen, eta nik abesti hau. Noa zuk politikoki zuzena dagoeneko badakigu zein den denontzako, baina egiazkoa? Ez, ba, nik egia esatea dizut, orain arte nik uste nere gustukoena oraintxe bertan jarri zuen Izarona zala. Baina egia da igual aurtengoa superatu diola, eh? Aurtengoa Eske oso ona da, asko bai. eh? Bai, niri ere aurtengoa Bai, gustatzen zait. asko gustatu zait eta argitaratu zutenean inguruan jendeak esan zidan, ah, ba, Korrika egiteko ez zait iruditzen agian hain aproposa, baina ja kilometro batzuk egin ditu Korrikak eta uste dut Euskal Herriak erakutsi duela Korrika egiteko ere aproposa dela. Bai. Julen Goikoetxea zurearen nahi dut entzun. Ba, duela hau, ekitaldi pare bateko uste dut hitzekin edo izena zuena, hura asko gustatu zitzaidan, eta gero daude betiko mitikoak, Egarena, Tapia eta Leturiarena, horiek ere vintage, baina zoragarriak dira. Big Beñat Korrikako abestia da? Bai. Adibidez. Hau izango da Big Beñat, ez da? Ba, nik ere zuekin bat egin behar dut, nire gustokoena aipatu dudan hori da, baina benetan aurtengo edizioko abestia oso egokia iruditzen zaidala, asko gustatzen zaidala, eta uste dut Zetakek baduela berez euskal geografiari holako aitortzak egiteko eta nolabait, bueno, ba, zazpiak bat kontzeptu horretan sinisteko, eta uste dut horrek ere indarra ematen diola kantuari, eta ez dakit, badagoela zerbait oso oso indartsua kantu horretan, beraz, nik ere defendatuko dut. Kritiken gainetik aurtengo kantua badela egokia. Baina entzuleok egokia bezain beharrezkoa da informazioari heltzea eta etxe honetan dagoeneko prest dauzkagu estudio zentraletan, ba, gure lankideak informazioa gurera ekartzeko eta segituan saiatuko gara eurekin bat egiten. Entzuleok bagoaz ba estudio zentraletara, Lander Martinez lankidearen eskutik azken ordukoa gurera ekartzea. Lander Martinez, egunon. Egun on Iñigo, eta egun on entzule guztioi. Errespetua eta erantzunkidetasuna sustatzeko prozesua jarriko dute martxan EHUn Joxe Ramon Bengoetxea errektoreak mezu batean iragarri duenez, oro har jarrera positiboak badaude ere, horiekin bat ez datozen portaerak ere badaudela nabarmendu du. EHU Agora atari berriak aukera emango dio EHUko unibertsitate komunitate osoari errespetua eta erantzukidetasuna sustatzeko jarduera protokolo baten lanketan parte hartzeko. Protokolo hori bitartekaritzan eta ikuspegi berrizartzailean oinarrituko da. Ekimen honek gainera ondare publikoa zaintzeari buruzko sentsibilizazio kanpaina bat eta espazio publikoaren eta propagandaren kudeaketarako oinarrizko arauak bultzatzea ere jasotzen du. EHUko errektorea Joxe Ramon Bengoetxea unibertsitate komunitate osoari zuzendu zaio erakundearen barruan errespetua eta erantzukidetasuna indartzera bideratutako prozesu parte hartzaile horren abiaraztea iragartzeko. Bere mezuan errektoreak azpimarratu du oro har pertsonen arteko harremanak errespetuan, lankidetzan eta harreman osasuntsuetan oinarritzen diren espazioa dela EHU eta balio horiek direla eta gure aktibo handienetako bat eta harrotasun kolektiborako arrazoietako bat. Hala ere aitortu du badirela aspalditik printzipio horiekin bat ez datozen portaerak. Hilabeteak gai hau lantzen egon ondoren EHUk errespetua eta erantzukidetasuna sustatzeko jarduera protokolo bat lantzeko prozesua abiatuko du unibertsitatean. Tresna horren oinarrian bitartekaritza eta ikuspegi berrezartzailea egongo dira. Gatazka kudeatzeak eskatzen du kalteak konpontzea, ikaskuntza kolektiboa sustatzea eta komunitate loturak indartzea. Era berean errektore taldeak iragarri du ondare publikoa zaintzeari buruzko sentsibilizazio kanpaina bat abiaraziko dela unibertsitateko bizitzaren kalitatean duten eragin zuzena azpimarratuz. Bestalde, iraungitako txertoen inguruan datu gehiago ezagutu dira pasa den martxoaren 3an Osasun Sailak aitortu zuen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 2025ko urtarriletik 2026ra 276 txerto iraungita jarri zituela Osakidetzak. Orain parlamentuak egindako galdera bati erantzunez, soilik 48 familiekin jarri dela harremanetan baieztatu du. Datuak kontrajarriak dira, beraz batetik eta bestetik jasotakoak. Gontzal Tamayo osasun sailburuordeak ohar bidez esan zuen hasierako iraungitako 95 txertoei beste 181 kasu gehitu behar zaizkiela. Gainera datak aipatuta, zenbait familiek euren txertoen kartilak begiratu eta beste 106 kasu agertu ziren aurreko urteetan. Uribeko OSian 2023 eta 2024ean jarritako birus hirukoitzaren txertoak ziren. Debagoienako beste 17 dosi gehitu zitzaizkion ondoren zerrendari. Astelehen honetan ordea Alberto Martínez osasun sailburuak parlamentuari idatzizko galdera erantzun du. Bertan iraungitako txertoa jaso zuten pertsonetatik nork eskatu duen berriz txertatzeko argitzen da. 48 kasu aipatzen dira txertoen akatsarekin lotuta eta beste 6 erregistroarekin. Denak iraungitako txerto jakin batekin lotzen dira eta ez azaleratu diren beste kasuekin. 48 kasu horietatik 31tan berriz txertatu ziren, 12 hitzordua jarri zitzaien, lauk uko egin zioten eta beste batekin ezin izan zuten harremanetan jarri. Kasu hauek Errenteria, Usurbil eta Donostiako Ondarreta eta Intxaurrondoko ambulategietan detektatu dira. Galdera hartan Lakuako gobernuari erantzukizunez galdetu zitzaion eta Alberto Martinezek ikerketa bat martxan jarri dela emaitzak eman dituela soilik erantzuten du. Eta amaitzen joateko, pasa den urtean greba egin zuten palistak larunbat honetan berragertuko dira Bilboko Deportibo pilotalekuan. Bizkaia pilotalekuko esleipena galdu ostean bide paralelo bat urratu nahi dute eta aste honetako ekitaldian hauspoa jaso nahi dute. Korrika kulturalaren egitarauaren parte da. Bilboko Deportibo pilotalekuak palako bi partida jasoko ditu larunbat honetan. Gaubeka Gordon eta Fusto del Rioren artean lehendabizikoa eta Madariaga Ibai Perez eta Maldonado Alcortaren artean bigarrengoa. Pasa den urtean inpalarekin greba egin zuten palistak dira zortziak eta orain bide paralelo bat jorratu nahi dute. Bertan ikusleen hauspoa jasotzea gakoa izango da aurrerantzean bide berria jorratzeko indarrak jartzeko, kirolaz gozatzeko modu bat bezala aurkeztu dute ekimena Bugs Motion izenaren atzean. Larunbat honetako lehen partida izango da aurrerantzean gehiago izango diren itxaropenarekin. Goizeko 11:08 emateko trafikoan ez dugu bestelako aipagarririk, lasaitasuna uneotan euskal errepidetan, beraz seinalea bigarren kafeko lankideei itzuliko dizuegu. Eskerrik asko ba Lander Martinez, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, Naiz Irratian guk aurrera jarraituko dugu entzuleok, gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Foto zaharrak begiratzen, guziok gaude, denok gazte. Jada ahaztu dugun zerbait,. gara ospatzen. Nola heldu duela 30-40 urte min asko eragin zuen gai arantzatsu bati? Jendeak hitz egin nahiko ote du horri buruz? Mereziko ote du orduko bizipenak jasotzen dituen oroitzapenen kutxa zabaltzeak? Antzeko galderen bueltan ibiliko ziren agian, jarraian landuko dugun gaiaren inguruko dokumentala ondu duten sortzaileak. Urretxu Zumarraga inguruan kokatuko gara eta 80ko eta 80 hamarkadako hamarkadetara egingo dugu atzera. Heroina eta ihesa. Belaunaldi gazte bateko 115 pertsona hil ziren aipatu herrietan. Norbanakotik haratago, gizarte osoari eragin zion zerbait izan zen. Ane Zufiaurren ideia bati forma eman eta Hutsune handi bat dokumentala aurkeztu berri da eta Alex Areizaga zuzendaria eta Aritz Ormazabal argazki zuzendaria gonbidatu ditugu bigarren kafera gaiaren inguruan aritzeko. Alex eta Aritz, egun on eta ongi etorri. Eskerrik asko. Egun on. Zer moduz zarete? Ondo. Ondo. Bai, bai. Lehen urratsak ematen, aurkezpena eginda, konta iguzue, ze nola joan zen, ze sentsazio nolako eguna izan zen. Bai, egia esan egun berezia izan zan. Azkenen, bueno, sarrerak segituan saldu zien, ikusi izan, ikusmina bat zegoela gaiaren inguruan. Zuk aipatu duzun bezala galderak bazeuden, baina erantzunak ikustea falta zan, ez? Eta bagenuen guk aurretik zalantza ea aretoa betetzeko gai izango ginen, ea jendeak hitz egin nahiko zuen gaiaz, ea ahaztu nahiagoko zuen. Eta ikusi genuen, nik uste, ez, Aritz, guk uste baino behar handiagoa zegoela kutxa hori ireki eta min horiek askatzekoa, ez? Azkenean, seigarren emanaldia ere antolatu du udalak, bosgarrenak eta seigarrenak orain, eta sarrerak ere saldu dira, guztira 2000 ikusle inguru izango die Zumarragan, gerturatu dienak, badakigu bai Zumarraga Urretxukoak, bai kanpotik ere etorritakoak, eta harrera ikusgarria izaten ari da, ez? Esango zenukete, lan ausart bat egin duzuela? Aritz? Hala esaten dute, hala esan digute. Nik ez dute nere buruan behintzat ausardiarik ikusi edo sumatu lan hau egiterakoan. Bai elkarrizketatuak, inplikatuak eta familia artekoak eta lagunak kamera aurrean jarri direnean, haiek bai jokatu dute ausardiaz. Esan dugu, Ane Zufiaurren ideia bati forma eman diozuela nolabait ere, konta iguzu nola izan zen Anerekin lehen harreman hori eta nola joan da proiektua forma hartzen. Ane lehenagotik ere ezagutzen dugu, bueno, herriko Urretxu Zumarragakoak gea, eta bueno, lehenagotik ezagutzen genuen, laguna ginen, eta bueno, ba, ideia, ba, Anek karrera amaierako lan bezala egin zon, bideo txiki bat, mini dokumental bat, edo ba, elkarrizketa batzuk eginaz, herriko hainbat pertsonei, gai honen inguruan, heroina eta ihesaren inguruan, eta bueno, ba, ikusita horrek sortu zona, ez, bueno, YouTubera igo zon bideoa eta bisita asko eduki zituen, eta bueno, asko komentatu zan, kalean bideoa, eta bueno, ba, ikusita horrek izan zuen eragina, horre jarri ginen lanean. Nolabait ere, esan dugu, 80eta 90garreko hamarkadetan gertatu zen zerbaiten inguruan hitz egiten da. Urte asko pasa dira, Alex, orain izan da, ba, honetaz hitz egin den garaia, ez dakit, izan da nolabait ere sapai bat hautsi eta jendeak, ez dakit, dokumentalaren aitzakian edo bilatu du helduleku bat lasai honi buruz hitz egin ahal izateko, izan da helduleku moduko bat jendearentzat. Bai, nei gustatzen zait Anek aurkezpenetako batean erabili zuen espazio seguru bat sortzearen ideia, ez? Eta hala sentitu dugu azkenean, elkarrizketaturen batek komentatu digu berarentzako sanazio ariketa baten hasiera izan dela eta gure helburua hori izan, ez? Lehen aipatutako gaia edo kutxa hori ireki eta behingoz jendeak hitz egiteko beldurra galtze hori. Azkenean bai 40 urte pasatu die, baina oraindik oso min berriak dira, ez? Hutsune horiek oraindik oso presente daude kalean, eta bagenuen beldurra ea jendearen minak asaldatzen hasi eta zentzua izango al zuen, ez? Ea zerbaitetarako balioko zuen. Orain ikusten dugu, ba, elkarrizketatuei kalean gelditzen diete, eskerrak ematen dizkiete, jendea negarrez joaten zaie, bai ikusi dugu behar hori bazela nolabait, garai hura, errurik gabe gogoratzekoa, garai hura, minarekin, baino gogoratzekoa ere, ez? Orain arte jendeak etxean, bakardadean eraman duen mina izan da, ez da izan etxean hitz egin dena, ikusi baititugu, ba, familietan nola ez den hitz egin gai hauetaz, eta elkarrizketatu batzuen familietan ere ez, ez? Eta bai, nolabait, nik terapia kolektiboa esaten diot, baino badirudi behintzat gurean, ba, horretarako balio izaten ari dela, ez? Jendeak kalean horretaz hitz egiten ari da, jendeak hildakoak gogoratzen ditu, jendeak gertatu zenaz hitz egiten du, eta nik uste dokumentalak bai, asmatu duela nolabait ez errudunik bilatzen, ez, ardurarik bilatzen, baizik eta saiatzen kontatzen zer gertatu zen, zenbat sufritu zuen jendeak, nola bizi izan zuen hori, eta listo, ez? Ez gera saiatu hortik haratagoko ikerketa batean, ardurak edo aipatu erruak, bilatzen. Ez dakit nola izan zen prozesua, kontatuko diguzue, baina elkarrizketatu izan zitezkeenekin, hitz egiten hasi zinenean, nolabait ere ate joka edo hasi zinetenean, pentsatzen dut bertigo puntu bat ere egongo zela, beldur puntu bat egongo zela, ea ze nola erreakzionatzen zuen jendea, ze erantzun jasoko zenituzten. Bai, eta, ate itxiak ere aurkitu genituen eta asko, ez, hor zerrenda bat osatu zen, 115 pertsona, horiena, zerrenda ez da publiko egin, eta, simplemente, ba, arazoa kuantifikatzeko erabili edo baliatu nahi genuen, eta zerrenda hori egin zuen pertsona, garaiko pertsona bat zan, bere inguruan eta, jende asko galdu zuena, eta bera izan zen gehien bat familia askorekin eta kuadrilla askorekin hitz egin zuena, eta jo, berak aurkitu zituen ate itxi asko, jende asko ez zuena parte hartu nahi, beste batzuek, parte hartu zuten, baino aurre elkarrizketa gisan, ba, guri informazioa emate aldera, baino gero ez zuten kameren aurrean agertu nahi izan. Orduan, orain bai ikusten dugu aldaketa, ze jende asko ari da komentatzen ere, jo, ze pena ez direla neregana etorri, ez? Baino, Aritzek aipatu den ausardia hor dago, ez? Lehen inorek ez zekien hau nola zertara bihurtuko zan, ez genekien, hori aurkeztu eta jendeak ze harrera izango zuen, akaso jendeak esango zuen, ospera, ez gogoratu, ez den nahi honetaz hitz egitea, edo akaso gertatu den bezala, jendeak ikusten du, jo, ez gerala ari tratatzen orduan, heroinan ibili zirenak gazte malapartatu batzuk bezala, baizik eta, bueno, ba, leku eta une okerrean aurkitu ziren eta ez jakintasun handiarekin aurkitu ziren pertsona bezala. Orduan orain bai, aldatu da nolabait egoera edo testuinguru hori eta jendeak, ba, aurkitu du modua eta beldur hori galdu du, ez? Baina hau egiten ari ginela emakumeekin ere hori gertatu zaigu, emakume bakarra agertzen da dokumentalean, baina aurre elkarrizketak egin genizkien emakume gehiagori, nahiz eta gerora ez zuten agertu nahi izan, ez? Orduan, lehen bazegoen beldur bat, ea honek zerbaitetarako balioko zuneaz, zertarako ari ginen bazterrak nahasten, eta beldur hori, ba, azkenean, dokumentalean ikusi baino dokumentalean ez dagoen horretan soma daiteke, ez? Mezu, testigantza gordinak dira, irudi gordinak ere badaude, baina, dokumentala ikusteko aukera izan dugu, eta aurpegiek ere, plano labur horiek ere, asko transmititzen dute, asko esaten dute, Aritz, hitzez entzuten ez den ere irudi bidez transmititzen da. Bai, garai hartako irudi asko ez ditugu, Telefrisko Bilboko San Frantzisko auzoko telebista batek utzitako irudia batzuk badaude, baina orokorrean, ba, bueno, ez da erreza, garai hartako irudiak lortzea, ez? Horregatik, bueno, ba, garrantzia eman nahi izan diogu, benetan, egoera bizi izan zutenen pertsonei eta haien lagunak eta familia artekoei, ba, benetan, sentimendu horiek, adieraztea edo harrapatzea nolabait, ba, plano itxien bidez edo, primerísimo plano horien bidez, ez? Eta, bueno, ba, askotan, hitzez, esan ezin dan hori, ba, irudi bitartez, transmititzen da, eta pertsona horiek, kameraren aurrean zeuden pertsona horiek, garai hori gogoratzen, hasten zianen, eta gai hontaz hizketan hasten zianen, ba, ja, beraien, aurpegiak ja asko esaten du, eta nik uste hori transmititzen dala, iruditan. Aleix, zuzendaritza egitearekin batera gidoia ere zuk idatzi duzu, ez dakit hasieratik nahiko garbi zeneukan ze ildotatik joango zen, edo jasotzen joan zareten materialaren arabera pixka bat joan zara, ez dakit, inprobisatzen ez da hitza akaso, baina pixka bat egokitzen, jasotzen ari zineten materialaren arabera. Bai, nik konturatu naiz gu autodidakta gera gai honetan, eta sekula hasierako gidoi batek ez duela antzik bukaeran agertzen dan lanarekin, ez? Beti saiatzen naiz pentsatzen horrela egingo dugu. Baina gero azkenean buelta asko ematen dizkiogu, lan honetan ere 8 urte eman ditugu, Aritzek aipatu dituen irudi horiek berriki lortu ditugu, orain arte ez zeuden digitalizatu edo Euskadiko Filmotekan ez zeuden. Orduan aldatzen joan behar izan gara, mozten, material asko genuen elkarrizketatatik, baina azkenean ordubeteko produktu bat edo motzagoa lortu nahi genuen, eta Aritzek esango du, baina nere arazoa da, nik ez dakitela mozten. Orduan behar dut ondoan, bueno, jendea gure iza zorrotzekin, ez? Bai genuen argi pixka bat, ahalik eta irudi osatuena eman nahi genuela, bai utzi ditugu hainbat gai kanpoan, ordubeten ezin da guztia kontatu, baino bai saiatu gea aspektu asko ikutzen, hau da, heroina nola iritsi zen, jendea nola hasi zen kontsumitzen, ze arazo ekarri zituen heroinaren menpekotasunak, arazo horiek nola bizi izan ziren etxeetan, eta gero bigarren partea, ihesa nola etorri zen, ez? Azkenean hor baitaude heroina eta ihesa, askotan lotu egin direnak, baina bueno, bi arazo independiente ere izan daitezkenak, ez? Orduan, saiatuak gero ihesa nola iritsi zen familietara, nola egin zitzaion aurre egoera horri, eta azkenean hutsune hori nolakoa izan zen. Hori pixkat, kontatu nahi genuen. Gidoiak bestelakoan buelta asko auki ditu, gero off ahotsarekin ere bueltaka ibili ginen, nola kontatu azkenean protagonista Ane Zufiaur bera da, Anek, familian bizi izan duen hutsune horri tiraka egiten duen bidea kontatzen du dokumentalak. Han ere, Aritzek aipatu duenen artean oso pertsona ausarta izan da lan honetan, bere burua sartzen. Eta hor ere, Aneren bideari eman nahi genion, narratiba goxo bat, ez? Zuk aipatu duzun bezala, gaia oso krudela da. Kontatu daiteke mila modutara, ezagutzen genituen lanak ere, pixkat estereotipoetatik gehiago jo dutenak, garaiko punk edo rock radikal musikala edo, hor badaude gai desberdinak, guk kanpoan utzi ditugunak, ez? Pixka bat, goxotasun horri tiratu nahi genion, jendeak bere bihotzetako ateak ireki izana, beraien minetara, sarbidea eman digu, orduan min hori, goxotasunez landu nahi genuen, ez? Orduan, ideiak hor zeuden, esan bezala gidoiak ez du inongo zerikusirik hasierakoarekin. Aritz, gure lan hori egitea erraza izan da? Alexi nolabait ere egoak moztea, nolabait esateko? Bai, bueno, ohituta gaude elkarrekin lanean eta bueno, inongo, konplexurik gabe, ez? Konplexurik gabe. Batak besteari esaten dio, hau kendu egin behar da, hau ez dakit zer, eta bueno, ez dago hortan arazorik, eta lana urte askon zehar, egindakoa izan da. Gure lankide zena, gure artean ez dagoen, Aritz Berasategi ere bai, hor ibili izan, eta claro, orain dela urte asko izan zan hori, orain dela 5 urte edo ingo genituen montaiak, muntaia ezberdin asko egin genituen, eta proiekzioak egin, gure ofizinan, han, eta ikusi, hola, ez da funtzionatzen, hau aldatu behar da, aurrera atzera, eta hainbat, muntaia egin genituen. Nik ez dakit zenbat, baino pilo bat. Bai, nik uste dut hor, nik ikasi didaten edo erakutsi didaten gauza garrantzitsu badala egile bezala, zuk badakizu ze material dezu, baina ikusleak ez daki. Orduan, akaso zuk faltan bota dezakezu sartu ez duzun zerbait, baino horrek ez du esan nahi ikusleak faltan botako duenik, ez? Eta hori, neri barneratzea kostatzen zitzaidan zerbait da, ez? Azkenean zuk informazioa duzu, zuk guztia sartu nahi duzu, baino, ezin duzu ere egin, lan aspergarri bat, horrek ez baitu bere helburua beteko, ez? Orduan, bai, Aritzek esan duen bezala, nik uste oso aspalditik ezagutzen gea, badakigu bakoitzaren, mugak eta zein dien, eta egoak, hatxearekin eta egoak hatxe gabe moztea garrantzitsua da. Ez, aipatu dugu, 80 eta 90garren hamarkadaz, ari garela, 115 heriotza eragin zituen, zerbaiti buruz ari gara, zuek bertakoak zarete, 80garren hamarkada ingurukoak, izango zarete. Ez dakit modu zuzenean edo zeharka, ba, gaiaren berri, akaso gaiak erasan ere egin zaituzte, zuentzat erraza izan da lan hau egitea, bertakoak izan da, diot. Niretzat bai. Nik oso gertu ez dute bizi izan galerarik edo eta alde hortatik ez da konplikatua izan, ez dit gehiegi eragin. Guk nik pertsonalki umetan bai entzuten nola, ba, kontuz, jeringakin, ez dakit zer, eta bueno, ba, hor zebilen, ez, 80. hamarkadan o 90. hasieran edo erdira behintzat, bazegon beldur hori eta, bueno, eta ikusten genuen. Baina, bueno, nire partetik hori lan egitea erreza izan da, erreza izan da. Bai, nik uste zailtasuna etortzen dala hasten zeanen jendearekin hitz egiten eta ikusten duzunean, barruan ze min dagoen, ez? Hor ja konturatzen zea, ez dala, beste lan bat, ezin dala beste lan bat izan. Guk adibidez, gerra zibilaren inguruan, lanak egin genituen, osotara Urritxu Zumarraga Gabiria aldean ehun bat elkarrizketa egingo genituen, eta oso desberdina zan, sentimenduen trataera hori, ez? Jendeak nolabait, jada atzerago zuen min bat zen, batzuek ez hain zuzenean bizitakoa, eta aparte ere harrotasun sentimendu bat bazegoen, nahiz eta bando galtzailean ibili, beraien senideak, zer bizi izan zuten kontatzerakoan, ez? Kasu honetan ez, kasu honetan ez zegoen harrotasunik, kasu honetan lotsa zegoen, kasu batzuetan mina ere zegoen, orduan zailtasuna nik uste gure aldetik, nik ere Aritze bezala nik ez dut bizi izan etxean, entzun dituzu, istorioak, eta hor badago ere hitz bat nik uste dut, denok erabili duguna noizbait ez jakintasunetik, eta jonki hitza da, ez? Denok genekien jonki bat zer zen, denok genuen ere irudi estereotipatu bat jonkiarena, baina benetan hasten zeanean hortaz ikertzen eta hortaz galdetzen, jonkiaren irudi hori apurtu egiten da, ez? Jonki hitzaren atzean dagoen pertsona ikusten duzu, pertsona horren normaltasuna ikusten duzu, ez zela zugandik desberdina, eta hor badago ja haste zean mundu hau batean sartzen non zailtasunak hor etor daitezken, ez? Aurkitzen ari zean horren trataera, ematerako orduan. Une batean, esaten da nolabait ere, ba, mundurako leiho bat ireki berri zela garai hartan, ba, frankismo osteko urte hartan, eta akaso mundua gehiegi bizitu zutenak ere izan zirela, ez dakit, testigantza horiek esaten dutenak, ba, hauek, orduan tartean zebilen, jende hura, ba, zuek lehen ere aipatu duzu, ez? Ba, ez jakintasunaren, ondorioz izan zela, gero badago baita ere, osasun langile bat kontatzen duena garai haiek nola izan ziren ospitalean, gizarte zerbitzuetako langilearen testigantzak ere badaude, aitortza moduko bat ere bada lan hau? Aitortza ze zentzutan Esan nahi dut, alde batetik badago, ez, ba, errua kentzea edo esan duguna, ez, ba, nolabait ere bazirela ez jakintasunaren ondorioz gertatu zela, eta gero, ba, osasun langilea, ospitaleko langileak, gizarte zerbitzuek egindako lan horren aitortza moduko bat ere izan nahi du. Bai, nik atzo bueltak ematen nizkion eta pentsatzen non, mezuetako bat dala ez daukezute honen errurik, ez? Hori da. Aitortza hori, ez? Esatekoa, ezin izan zenuten ezer ez egin, orain gertatu izan balitz berdin gertatuko litzateke, ba, pandemiarekin gertatu zan, ez? Covidarekin, de repente iritsi zen, inorek ezagutzen ez zuen gauza bat, alarma sortu zan, bueno, akaso Covidarena beste modu batera kudeatu zan, ez naiz sartuko gai horretan, baino, ez jakintasun bera zegoen, ez? Beldurra zegoen, kalean, kasuak ematen hasten zien, nik uste dut, kasu horiek, periodikoetan agertzen zian, Zumarragan bat agertu da, edo Hondarribin bat agertu da, edo, larritasun egoera bat sortzen zan. Orduko egunkarietan ere ikusten baldin bada ihesaren kasuan ematen da, Elgoibarren ihes kasu bat dago, Donostian bi eman dira, larritasun bera dago, ez? Atzerago joan da, heroinaren kasuan, aipatzen dute elkarrizketatuek, drogak iristen hasi ziren, frankismo amaitu zan, halako batean mundua ireki zan, esan duzun bezala, mundua zedan nahi genuen, drogak iristen hasi ziren, mundu guztia hasi zan droga probatzen, beti ere, exzepzioekin, baina eta halako batean ikusi zan heroina ez zela beste drogen modukoa, ez? Inorrek ez zekien horrek, gaur egun badakigu heroinak, menpekotasun handia sortzen duela, orduan inorrek ez zekien hori. Orduan, nik uste dut, pixka bat esan duzunaren ildotikan bai lortu degula Jendeari zama hori kentzea, ez? Esatea, jo, ahal izan zenuten guztia egin zenuten, ezin zenuten gehiago egin, ez zenekitelako nola egin. Orduan, kendu zama hori, ez sentitu errudun, ze, ospera, oso egoera zail batean, guztia eman zenuten, ez? Eta gaur egun oso, neri behintzat, ulerkaitzak edo ikusten zaila zaizkiten egoerak die etxe barruan, ze benetako ze tragediak bizi behar izan ziren. Zumarragan badira 4 seme alaba galdu dituzten familiak, 3 galdu dituztenak, eta galdu aurretik ere, nola kudeatu, heroinaren menpeko diren, seme bat, 2, 3, 4, dituzten familien egunerokoa, ez? Orduan, bai, nik uste dut, kendu nahi izan diela zama bat, pertsonei esanez, beitu, ahal izan zenutena, esandako, ahal izan zenutena egin zenuten, eta ez sentitu errudun gertatu zenagatik, ez? Dokumentalaren inguruan gehiago ere ariko ginateke, baina badakigu aurkezpen fasean dela, beraz entzulei gonbidapena luzatuko diegu, egiten diren, aurkezpen saioetara, hurbiltzea ahal den neurrian, zentzu horretan, esan dugu lehen aurkezpenak egiten ari zarete, ze bide izango du epe laburrean, dokumentalak? Zumarragan, 6 emanaldi egingo dira, gehiago ez badira, eta hortik aurrera, udalak, interesatuta dauden, udalak kontaktatu dute gurekin jada, eta bagoaz, lotzen poliki-poliki hainbat, herritan emanaldiak, baina oraindik ez gaude hola, egutegi bat, esateko modun ez gaude, baina etorriko dira eta espero dugu, Euskal Herri guztian, ahal degun, leku guztietara iristea, ze esan bezala, ze Zumarraga Urretxun gertatu zen historia hau, trasladagarria da, edozein Euskal Herriko edozein herritara. Bai, Xan Aleix. Bai, ez, eta hor dago beste gai bat, ez, aipatu digutena dala ikastetxeetan lantzeko moduko eduki ere badela, ez? Ze akaso, adolescentziako ikastetxe institutuetan edo delakoetan, azkenean drogen inguruan hitz egiten duelako, kasu honetan heroinaren inguruan, baino errealitate ez ezagun bat trasladatzen dielako, gaur egungo gazteei, eta beraiek izan daitezkeelako ere akaso munduaren irekiera honen aurrean, informazioa behar dutenak, ez? Gero norberak bere erabakiak eta hartzerako orduan behintzat informatuta egon daitezen. Eta bai, orduan hori ere bide hori lantzekotan gaude. Aritzek esan duen bezala, azkenean iruditzen zaigulako oso lan zabalgarria dala. Beste herrietako jendea etorri da ikustera eta aipatzen ziguten nola, Zumarragako protagonistak entzuten ari ziren bitartean beraien herriko protagonistak irudikatzen ari zirela, ez? Orduan, historia partekatu bat da, min partekatu bat da, eta errehabilitazio ariketa ere akaso partekatua izan behar da. Entzulei esango diogu, hutsune, bai, Juri esan. Txata ez dugu barkatu, bai. irakurri eta txatean hemen, idatzi digute, herritar batek Gorkak idatzi du, sold out eta 4 aldiz. Eskerrak, zuei, eskerrak eman nahi dizkizuela, berari bi senide hil zitzaizkiola eta eskerrak, eman nahi dituela, ikusi duela noski dokumentala, eta horixe ba, doakizue esker mezua. Eskerra Gorkari ere. <laughs> Hemen bota du, igual podcast bat izan daitekela, lehen ere bota du, Kakaintzonako sortzaileak hemen izango genituela, eta, hortxe Ezagun dugu Gorka ere, bai. <laughs> Hortxe amua bota dizue behintzat, zuek jakin ezazuen. Bai, eta esango dugu Gorkari esan, 6 sold out izan diela ja. <laughs> Eta gehiagora joan daitekela, Gorka, beraz, adi egon. Esandakoa, hutsune handi bat, dokumentalaren sare sozialetako perfiletan ere pentsatzen dut informazio hori zabaltzen joango zaretela, etorriko diren, proiekzioena. Alex Areizaga eta Aritz Ormazabal, eskerrik asko hutsune handi bat dokumentalaren, ingurukoak, azaltzeagatik, eta bejon dizuela, hasieran esan duzun bezala, tabua izan den gai baten inguruan hitz egiteko espazio segurua sortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Galdu nau. Denborak galdu nau. Denborak galdu nau. Buru nekatu honen hibernazioa. Zerezarekin urtzera noa. Denborak galdu nau. Presente egongo geala. 20 zentimoko txanponak, mesedez, 20 zentimoko txanponak jendeak utzi deitu, bota deitu, 20 zentimoko txanponakin ahal dezu etxe bat bukatu erosten, orduan garrantzitsua. Gutxietxea dagoen beste gauza bat, hemen apuntatu dutela, Julen. Julen gutxietxea dago, hemen bigarren kafean ematen duen saltxarekin, da pertsona bat, nik uste dut, gu lauotatikan, zentzudunena, interesgarriena, berarekin bigarren kafe bat hartzeko, gehien ahal dezuna ikasi beraetaz, eta ez dugu baloratzen hainbeste Julen. Barkatu, Julen ez duzu baloratuko zuk. Nik nere bizitzan erabiltzen dudan esaldi, igual errepikatuenetako bat da, Julen bat dago gure bizitzetan, eta bi baleude, gure bizitza hobea litzateke. Ba, ni Julen naiz baita, bazpare, ez dizuet. Ez, zu bakarrakin nahikoa deu. Eskerrik asko, eh? Bai, Julen, Unai, eskerrik asko. perfil bajuko batekoa zeala, alde hortatikan, ez dezula hainbeste erakusten, eta Hala ere gauza bat esango dizut. Zuk Julen oraindik, osea, deskubritzeko margen handia daukan izeberjaren punta ikusten ari zara. Julen, hemen iritsi zenean nik esan nien lankidei, Julenek ematen du oso zintzoa, oso txak, eta, baina kabroi bada. Bakizu ze pasatzean? Eta ez diozu ikusten. Horregatikan garrantzitsua izango zala, bazkari bat egitea, eta horregatikan gainbaloratuta dauden gauzetako bat, bazkari bat egitea, bazkari bat antolatzea zure laneko lankideekin gainbaloratuta dagoela. Bakizu zer dagoen gainbaloratuta? Zure hitz zaizue. Gainbaloratuta dagoena da. Nik ez dut zure, eh? Zure lankide bati gonbidapena luzatzea eta honek aitzaki bezala jartzea kakalia daukala. Unanue? Ez dakit zer aipatu honen inguruan. Ni minduta nago. Minduta nago. Nik pentsatzen nuen, pasa den astean elkarrekin bazkalduko genuela. Nik pentsatzen nuen Julen Unanue iristear zegoela. Ze ez pentsa. 5 ordu lehenago abisatu zigunik ez zela etorriko. Ez ez. Nik pentsatzen nuen ja bidean zegoela eta han non esaten duen ez datorrela guregana. Bueno, por alusiones, komentatuko dizuet geratu ginen ordu batetan, ordu batak eta 20, inor ez zegoen dikan kalen, ni neon izardi beten, neon gaixo, sukarrakin, eta erabaki nun Goiuri esatea, Goiuri, ez badizu inporta ez jungo bazkaria. Ze ni juten naizen tokita, nahiago ez gehitu, baina ikuste bat, kendu ingotela hor, zuek giroa okertu ingo dizutela gaixo naolako. Lasai. Joan naiz. Onartzen dugu. Onartzen dugu. Ikusten zaitugu osatuta zaudela. Beraz, Aste bat pasa, eh? Hurrengo batean berriro ere antolatzen dugunean bazkari bat. Hori ikusteko dago. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Ni bere alde aterako naiz, Behin egin dezakezu hori, baina te amo, bi aldiz. te amo. Bere alde aterako Egia da, behin egiten balin badu, osea, behingoa balin bada, dena ondo dagoela. Hemen ezagutzen dugu, gure lankide Imanol González Gurrutxaga, horietako bat baino gehiago egin dituena. Zer Julen? Nik uste dut ezagutzen dudan gutxian, Julenek holako gonbidapen bati ez liokela muzin egingo, ondo balego. Erabat ados. Ni ere nahiko ados nago, horregatik ez diot. Nik uste dut Ez nion ez da ere gaizki zegoela. Ez nion idatzi ez da galdetzeko ea hobetu zen hurrengo egunean. Txatean niri ere eman dizkit kalabazak. Ez dit harritzen, eh? Bastante... Niri ere eman dizkit kalabazak txatean aipatu dute. Ez, nau, mutila edo neska da. Ah, ez dizut esango. Da jakiteko ze kalabaza mota zian. Ez dizut esango. Beste batekin joango gea, ze pixka Nik badaukat, nik badaukat. Gainbaloratuta dago edo ez dago ez dakit ergonomia. Osea, Unanue dago metro bateko aulki batean eserita, gero okertuta mikrora iristeko, eta pixkat horrela. Gaztea da, lasai, horrek Unanue, aulki igual pixka jaiste balin bazu, ze iztarrak ez zaizkizu kabitzen mailan. Ez dakit oso ondo noa joan, bale, ya está. Epa, Ostra, beste gauza bat, mesedez. Bueno, guain ez dakit mikrofonoa nola jarri, Hola, ondo da, ondo da. Ondo da, ondo da. Osea, oin, hor egon behar du buru. Ja, de hecho, hola aukiko dut, bale? Ba, oso ondo. Utzita. Venga, jarraitu. Bea, polemika nahi dugu zabaltzen. Noski, polemika zabaltzen. Jarraitu behar dugu, Omar Montes eta JC Reyes entzuten edo. Bai. Beste batekin joango gea, venga, ba, kritika neulako, txaranga gainbaloratuta dago, bale? Txaranga, ez dut esan nahi gaizki dagoela, baina txaranga iruditzen zait dala. Zer? Gauza bat, nun mundua gelditu ditea txaranga da honen. Ondo dago, ondo pasatzet, iruditzen zait herria, altxa itaula, baino, ba, txaranga ez da zara hemen munduko gauzeko bena. Barkatu. Barkatzen dizut. Osea, barkatzen dizut, la, único lo que te quiero yo, baino txaranga. Txaranga. Asteazken baten lana dago eta goizeko ordu bitan txaranga dago, jendea txaranga jutea. Zein da, Julen, ze arazoa edo ez dakit arazorik badagoen, eh? Bota iazu, tokaio. Komentario horren funtsa edo oinarrian zer dago? Txarangen repertorioa ez zaizu gustatzen edo txaranga orokorrean ez zaizu gustatzen? Ez, txarangan repertorioa gustatzen zait, abesti polita dira. Nei txaranga gustatzen zait, ez, nahi dut argi geatzea, gain balorauta, esan nahi dut, gustatzen zait, baino balora gehiegizkoa Bai, igual pixkat eskutatik joan zaigula. Hoi da. Bai, orain dagoela txaranga. Larunbat batean, ez dakit, ornodun narrastien kolektibo bat elkartzen da eta txaranga ekartzen du. Zure kuadrillako Mikelen despedida eta txaranga dakartzu. Bai. Eta hori gaizki iruditzen zaizue? Igual pixkat gehiegitxo, osea, hau da, bida, janari bat, esaiazue janari bat tarteka gustora jaten duzuena, baina maiz jateko pixkat. Arroz beltza. Arroz beltza, gaur bazkaltzeko, bihar bazkaltzeko, etzi afaltzeko, zeitezu, nazkatu. Ja, gehiegi. Uste dut pixka txarangarekin hori igual bai pasatzen dela, eta nik txarangan jotzen dut, txaranga zalea naiz, osea, uste dut, Unanu ere hortik dagoela, baina pixka bat... Uste, Iñigo garrazia eman dit. Bai, Akaso bagaude So sorry. Euskal Herrian metro karratuko txaranga gehien dagoen herrian? Hori ere egia da, eh? Baliteke. Atzo korrikan, nire lagun bat etorri zen, lagun getariar bat hor korrikan zebilela, eta ze, baina ze, lau txaranga zeuden, da nik ez, bueno, zien bi momentutan agertuana bakoitza, eta orduan lau bider ikusi tezu da. Ah, bale, bale esan nien, baina egoteagatik, badaude, Tolosan lau eta gehiago. Bai. Barkatu, baina zu etorri zara gaur goizean hona esanez, ze ondo atzo txaranga. Bai, baina hori iruditzen zaidan polita, korrika dator, festa oso handia da, Tolosan txaranga bat, nortasuna, herria, bai. Ez dut hain garbi ikusten, larunbateroko txaranga joera hori, adibidez, gure herri hontan. Gustatzen zaigu, bai, gehiegizkoa da, dio baita. Gea pixkat, gu ere, ni neo ere banaiz pixkat txarangarekin, kolonizatzailea, bai, joan ginen kuadrillako bat Ondarruko neskatekin ezkondu eta Ondarrura txarangara eman genien, bai, bueno, a ber, gauza diodan bezala, bestea esan diezazuek, ez? Inauteri gustatzen zaizkigu, bai, polita dia, baita, inauterik astebururo izango bazian, ba, claro, ba, buruko minekin bukatuko genuen. Hilda. Claro, garrantzitsua baita, ba, pauso bat ematea, atzeaka, ez da? Janariarekin Esan duzu, pausa bat ematea atzeaka. Pauso bat atzeaka. Ah, uste dut pausa bat eta Pauso bat gero bi aurreaka, ez, pausa bat ez, erderaka inoiz. Janariarekin hasi gaitz egiten, orduan nik beste bat botako dizuet, bakit hemen kritika asko jaso ditutela, baina xuxia gainbalorauta dago. Mundu guztia gustatzen zaio xuxia, nire lagunei. Mundu guztiari gustatzen zaio xuxia, ba nire inguruan ez, eh? Nire Zuei denei inguruan gustatzen zaio Igual xuxia. zu modernikitaz ingurutaz zaudelako. Zu zaude ingurauta de... Zertaz zaude ingurauta zu? Zerta... Era nire galdera. Ba, oraintxe zuetaz. Zertaz zaude inguratuta zu? Ba, beste batekin, gainbalorauta ona, edari mundu sartuko gea. Ardoa, iruditzen zait, daukala, ba, bueno, ba, errekonozimendu bat, ez duela hainbeste merezi. Goxua dago, baino edari askoz goxua dago. Gain rekonozimendu badaukala ados nago. Ez dut esango ardoa merezi duenik edo ez, baina badagoela ardoaren inguruan ez dakit zer, ardo kopa bat edozein momentuan dela ona eta ez dakit zer, nik hor zurekin ados nago. Ez que nik uste dut Julen eta nik, beste sekzio bat egin beharko genuela, ze benetan ados gaude, osea, mucha clase, Julen, guzti. Ardoa gainbaloratuta dago. Baliteke, bai. Bai, ez du eman joko asko, neukan hemen apunta Iñigo Asensio por las bromas, baina ez dut esango. Beste batekin joango gea. Ez da, esango dizut. Ez, osea, bueno, vale, esan. Gainbaloratuta egoteko, baloratu egin behar zaituzte. Zu baloratutako, kontsideratzen zea, hemen. Nire aldetikan bai, eh? Nire aldetikan, zea, ni mi pana. Este, guau, ez du galdera hori erantzun nahi. Tatuajek. Zer? Tatuajek daude gainbaloratuta? Tattoos. Tatuaje daude de lo más charca que he visto en mi vida, eh? Benetan. Bastante zingira, ni ere ados. Tatuajeak orokorrean zingira dira? Pf, a ber, bueno, egite bazu tatuaje bat, zure familian omenez, gusto, la txikia, venga, ale, ba, pf, baino, zuk egiten duzu tatuaje bat, beso guztia tigre batena, guai gatzarako, iruditzen zait, Ados. Junior Romatetek hortik ez, beste entzule batek, dio, kafea dago gainbaloratuta. Ba, Baita ere. gauza esango dizuet, hor ere ados nago. A ber, kafea dauzke bi arazo bat, oso kafe txarra hartzen dugula orokorrean, eta gero, kafea ona joaten garenean pixkat flipatu egiten garela. Falta da pixkat klase ertain bat kafearekin. Kafea ona, 4 euro pagatu gabe, eta ez dakit, ba, jatorrizko kafearen D N A-aren ziurtagiririk, erakutsi gabe ere kafea jartzea. Niretzat guztiz gainbaloratuta dago, ze gainera ez da bakarrik, produktua bera, baizik eta kafearen inguruan sortzen den guztia. Da, kafea da zure eguneko momentu onena edo niri ez hitz egin kafea hartu aurretik. Kaferik hartzen ez badut ez naiz pertsona. Zapore aldetik bai, baina gero kafeak asko laguntzen dizu. Asko laguntzen dizu. Bueno, hori beste gauza eta bat da, bai, hori baita baloratu egin behar da kafea. Laguntzen dizu baita ere, ez Nik uste dut esaldi hori gaizki dagoela planteatuta. Kafea hartu gabe ez ziezadazu hitz egin. Ez, goizean ez ziezadazu hitz egin. Ez kafearekin eta ez kaferik gabe. Hoi. Badago jende bat daukana energia bat goizean eta hasten zaizuna hitz egiten goizeko 8tan. Biri pa pum pam bim pa pum pam pa bi pa bi pa pum pa bim pa pum pa bi pa pum pa pum. Utziko iazu pakean mesedez. Ez detela nere burua aguantatzen, zurea nola aguantatuko dut ba. Iñigo, pegatzen dizulako pertsona bat izatea. Baietz, total. Eta besteon errua da zuk zure burua ez jasatea goizeko lehen orduetan. Ez, baina ikasi behar dugu gainontzekoen beharrak errespetatzen. Bai. Nere beharrak dira, utzidazu pakean. Bueno, denboraz ze moduz goaz? Nik uste dut, 3 minutu dauzkazu. ja bukatzen dala, ba, Bai. bueno, erreflexio txiki Baina bat pare bat pasa gaitezke, hausnarketa bat ba, ze, negoziatuko dugu hau. Bale, nik hausnarketa neko uni lehenago, eta gero ja hitz egiten duzu Enbola arauta dago puntuala izatea, por, Oso ondo. adibidez, eh? Profesionaltasuna bigarren kafean beti da excepzio bat. Bai, Second coffee. <clears throat> barkatu, eh? Bueno, bizitzan, ba, bueno, esan zuten bezala, gauza guztiri zehazki balio bat ematen zaie, eta nik uste gizartean eta pertsona gehien bat, balioa gauzei, ba, ez dizkiegula neurrian ematen. Ba, bueno, gehiago ematen dizkiogu, ba, garrantzia zer pentsatzen duten guri, edo konparazioak, edo gu beti arrazoia edukitzea. Beste asko daude, futbola, adibidez, futbola, nik aspaldin ematen nion garrantzia futbola, ze lotxa ematen guan hau esatea, baina lehen futbolen nire taldeak ez dut esango zein, ze ba, gero, polemika hau, eh? Baina nik nire taldea Buah, ze politikoki zuzena, ze farsantea, ze zinbiratsua. Ez, ondo. Beti, futbolen, nire ekipoak galtzen zunen, irabazten zunen, nei bizitza, bueno, eguna aldatzen ziten, parranda aldatzen zan, ez, nire gurasoekin Zuk irabazi zan, egiten zenuen, zure taldeak irabazten zuen, irabazi egin dugu, irabazi egin dugu. Oain ja ez, baina, claro, hor ere baita nei nere egunerokotasuna Denok egon gara hor. Nere egunerokotasuna aldatu iteit, futbolak, orduan, nola ez dut esango irabazi dut galdu dut, gero nei, afektatu egiten ziten moralki eta etikoki. Orduan, mesedez, entzule guztioi, goazen pixka baloratzea dauzkagun gauza gure bizitzan eta garrantzia ematen beharrezkoai eta ez dena beharrezkoai, goazen garrantzia ematea guri pentsatzen dutez, guzti horrengan hori uztea eta daukagun familia, osasuna, bai fisikoa eta mentala, eta mesedez, balantza jartzea gauzei eta garrantzia ematea benetan, duenari. Galdera bat dago hemen zuretzako txatean, Julen. Bota iazu. Galdera bat, Julen. Serioa, mesedez. Gainbaloratuta dago korrika. Oh. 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 Hau ez zenuen espero, eh? Gogorra da, eh? Nago korrika kontzeptu bezala, hausnartzen, eta niretzako korrika ez dago gainbaloratuta inongo kasutan hemen ez ikusten 2,3 mila bisita ditula YouTubeen, eta egon ere bideo ziztrin batek errex hartzitu batzutan 30.000. Orduan mesedez, nola egongo barkatu nahi esatea, gainbaloratuta korrika, hemen ikusteten YouTubeen, dituen bisualizazio lotsagarri diala. Korrika egon beharko gina minimo 10.000 pertsona ikuste YouTubeen apoiatzen eta euskera bezalako mugimendu bat, egiten duen, konpromesu batek, holako proiektu batek, aurrera eramaten. Orduan noski ezetz. Euskara bera ez bagara. Maxux eta Ramunen herrian. Julen Unanue farsante hutsa zara, baina maite zaitugu. Bueno, bakoitzak bere Ba, hola da. bere esentzia dauka eta ze esan duzu, zein zan tesia? Baloratu behar dugula daukaguna, eta ez hasi baloratzen ez daukagun hori, eta gu daukaguna zer da, Julen Unanue. Optimoa da, perfektua da. Ez, baina maite dugu entzuleok. Denok gara farsante batzuk hemen, Julen ezik. Baloratu jozu gehiago, mesedez. Entzuleok, bagoaz informazioaren txanda oraintxe Naiz irratian, bihar bueltan izango gara eta bihar ere korrikarekin bat egiteko aukera izango dugu Garazi Castaño lankidearen eskutik. Julen, Goiuri. Aio, aio. Zaindu, aio. Plazer bat. Informazioaren txanda orain musikaria ondoren Iker Gurrutxagaren eskutik. Gu bagoaz, aio entzuleok. Hor da gure gogoa. Keep calm and bigarren kafea.